eta honetaz hizketa egiteko gurekin dugu, eta asko estimatzen dio gainera, Gari Fullaondori etorri izana. Gari, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai. Zuk urte asko aramatzazu gazteekin lanean. Bai. Nola esango dugu, arrobia lantzen duzuzuk. Bai, horretan ibilina urte askotan, bai. Aha, kirol metodologian aholkulari zara, Espainiako Federaziorako lan egiten duzu, Lezaman atletiken, zenbat urte, 6 urte zari izan zinen, ez da? Bai. Bai, jokalarien formazio antolatzen eta hori guztia. Bai. Nola funtzionatzen du negozio honek, Gari? No, era ezberdinetan, ez da? Alegia, nola fitxatzen dira, nola egiten da arrobiko lan hori? Bueno, leku ezberdinetan, modu ezberdinetan egiten da, ez da? Nik atletiken egona 6 urtetan, 2 urtetan metodologia arduaren bezala, eta, era ezberdinetan. Guk adibidez jokalaria 9 urterekin, 9 urterekin ekartzen genituen Lezamara, baina kaptazio lana lehendik hasten ginean, guzorionez atletiken adostutoka klubekin egiten genduan lan, eta orduan 8-9 urteko umeak ikuskatzen genituen, ezta? Ja. Eta gero inbarrana da horrek ikusi, eta gero Lezamara karri, eurekin landu, zelan ikusten genduen lana eurekin, eta egokiak ziren gure taletan sartzeko, ala ez, ez? Ja, zenbat ikuskatzaile aritzen zineten atletiken, edo aritzen dira gaur egun? Bai, Bizkaiko eta kanpoko estrukturan 20-25 inguru, bai. Alegia, 20-25 inguru ibiltzen zarete, eta non ibiltzen zarete? Asteburutan... Bai, han egiten genduan lana zen asteburutako dinamika txapelketetan, baina gero baita ere, eguneko dinamikatan, egun ezberdinetan, eta bai Lezamara kartzen genituen jokalariekin ere, bai. Ja, eta zuek ikuskatzen ari zarete, bat aukeratzen duzuenean, konturatuko zarete, aukeratu horri bizitza aldatzeko bide bat hasiko duzuela, ez? Azken finean, jokalari horren bizitza bere bizitza da. Azken finean ez da bakarrikan futbolaren bizitza, baizik eta bizitza integrala handu behar dugu. Hau da, formakuntza bizitza, alorra akademikoa, pertsonen alorra, batzuk beretzean jarraitzen dute bizitzen, beste batzuk beretxetik ateratzen ditu eta beste familia batzuetan egoten dira bizitzen orduan. Horlako leku baten askotan uste dugu umeak ekartzen ditugula eta listo, ez? Eta bakarrikan futbola daukagula buruan, baina futbolari horren atzean pertsona badago eta hori ere landu egiten dugu neurri handi batean. Eta nola lantzen da hori, Gari? Nola lantzen da? Nola lantzen da, formakuntza integral bat egiten. Hau da, familia egokitera umeak ekartzen, bere hezkuntza ere lantzen, eta gero argita garbi irakasten lehen mailan komentatu den gauza bat, ez? Azken finean futbola beste gauza bat da bizitzan, ez da izan behar gauza bakarra bizitzan. Eta etorkizunean elitera heltzeko, hainbat urte daude. Behitu hor datu bat dago oso zehatza dana. Guk atletiken oin dela 3 urtetar arte, 21,6 urterekin debutatzen zuten jokalariak lehenengo taldean. Gurekin etortzen ziren 10-11 urterekin. Hor badauz 11,6 urte horretan. 16 urterekin debutatzen dauen ume batek ondino bere formakuntza adinaren erdia dauka aurretik. Baina gero, egoerak dira, eta futbola dago montauta dagoen moduan, eta ez beti debutatzen dute jokalariak guztiz perrez dauzenean, baizik eta egoerak eskatzen duenean. Ja, baina umea da, baina heldu batek bezala erantzun behar du, ez? Eskatzen dioguna da, heldu batek egin behar duena, edo heldu bati eskatzen dioguna. Aritzek esan daulen, ez? Egingo dau beti egin dauena, baina bai egia da, baldintza eta egoera ezberdinetan egingo dauela, hor dago gure lana. Ez ahaztea inoiz, jokalari hori ondino, 16 urterekin formakuntza bidean dagoela eta formakuntza motako jokalaritzat hartu, eta ez jokalari profesionaltzat hartu. Hor adibidea daude, guk atletiken gonenean, segun urte baten Kaparroso 5 jokalari eraman zituen Isla Kanelara, batzuk kadeteak ziren, beste batzuk lehenengo urteko juveniak, 5 jokalari horietatik batek kriston lan egiten ari da lehenengo maila, hor ari zarete jartzen gero eta berriro hor telebistan, baina horretatik beste pare bat urrengo urtean desagertu zen Lezamatik, beste bat ez dago Lezamatik eta kanpo dago. Zein desagertu zen Lezamatik? Anderre, jokalari bat desagertu zen bertatik, ez dugu izenak emango, eta gero badauz beste pare bat Lezamane debutatu egin dagoela lehenengo taldean, eta kanpora dagoela formakuntza jarraitzen, eta beste bat Bilbaotetekin, hau da, aputxo bat danetarik dago. Ja, baina futbol munduak hautsitako panpina asko ere utziko ditu, ez? Noski, eta horretarako prestatu behar ditugu ere, bai, horregaitik garrantzitsua da, argi eta garbi ikitea, futbola garrantzitsua dela, baina beraien bizita eta hezkuntza ere, bai. Eta gurasoak ere prestatu egin beharko dira? Azken finean nik uste ez bakarrikan futbolean, baina baizik eta kirolaren alor guztietan, eta ez bakarrikan elitean, baizik eta besteetan egin behar duguna da formakuntza proiektua. Ez bakarrikan guraso eta gurasontzako, baizik eta baita ere jokalentzako, eta are gehiago ezilarientzako.
Kirolinizazioan gaur egun dagoen formakuntza maila hobeagoa da ere, ez da elitean dagoen bezalakoa, eta hor egin behar dugu ahalegina. Zelan formatuko ditugu gure etorkizuneko neskamutilak, bai futbolean eta bestelako kiroletan iharduteko. Formazioa oso garrantzi handikoa da. Aritz Olagoi, eta hautsitako panpinak nola konpontzen dira? Alegia, krask egin duten horiek? Ba, nik uste eta arazoa dago lain zuzen ere, papein horiek zergaitik hausten diren, ez? Agian aurretik ez delako behar bezalako prestakuntza lan bat egin, eta erakutsi, Garik esan duen moduan, azkenean lehenengo mailara iristen dien jokalariak ehuneko oso txikia izaten diela, eta azken finean hor bai dagoela benetako lana. Pentsatzen badugu, 25 jokalaritetik urtero 25 baldin badaude plantilla juveniletan, horietako gehienez ere bat iritsiko dela, agian lan egin beharko dugu, gainontzeko 24ekin gehiago, iritsiko den bat horrekin baino, ezta? Eta nik uste batzutan, ez dakizen neurrira arte zaintzen den arlo hori, desde luego, dudarik ez dago hori benetan zaindu beharreko arloa izango litzatekela. Zaindu beharreko arloa da hori, Gari? Bai, lehen izan dugu, kanpoan egon garenean, 1,4 jokalari mediaz urte bakoitzeko debutatu egiten dute lehenengo taldean. Debutatu horrek ez du esan nahi mantendu egiten direnik, orduan, pentsa, zenako egunekoarekin egin behar dugu lan, etorkizuna futbolaren murriuta ez delako egongo. Eta Aritz, batzuetan gurasoek behar dute laguntza, ez? Gurasoak izaten dira sekulako espektatibak jartzen dituztenak gazte horrekin. Bai, azken finean hor benetan ikusi behar da. Eskola kirolea mentzat hori ikusten dugu askotan. Igande goizetan eta larunba goizetan guraso asko euren honetatik aterata izaten dira arbitroari, entrenatzaileari, sekulako eta bi esanez, euren seme edo alaba jokalari patxal horrek ez duelako nahikoa denbora jokatu, adibidez. Bai, baina horre nik uste garbi gelditzen dena dela, tamalez, oraindik ere, kirola ez dugula ikusten hezkuntza tresna bat bezala eskola kiroleko astapen horretan, baizik eta eredu bezala hartzen dugu goi mailako kirola, kirol profesional hori non ereduak bai kirolarien aldetik eta bai kirola ikusten nahi dien zaletuen aldetik, behin baino gehiagoetan eta ez diren egokienak izaten, eta azkenean eredu hori hartuta, jokabide horiek azken finean imitazioa besterik ez dira izaten, ez? Gurasoekin lan egin beharko duzu ez, Gari? Horrelako kasuetan. Eta egin egiten da, zuk esan duz azken finean, nik uste gako hor dagoela, ez? Eskola kirola. Zelan bideratu eskola kirolaren kanpo agenteak, eta zeintzu dira kanpo agenteri nagusiena, gurasoak. Horrek ere formatu behar dira, eta horien bitartez ere horiekin batera, bertan adin horietan egoten diren teknikoak, formatzaileak, jakiteko zein da markatu behar duten bidea, bai umeekin eta bai inguruan dagoen estrukturarekin. Gauza asko dauzkagu ikasteko beraz, Aizue, Gari Fullando, benetan oso estimatua, negozio honek nola funtzionatzen duen esplikatzeagatik, zuzenean esplikatzeagatik, eskerrik asko. Eta orain, txalo bat bai, merezi du mutilak.